Orain arte eraikinak eraikitzen ziren txoko guztietan, hormigoizko blokeak non nahi, eraikuntzaren paradisuan bizi ginen. Eraikuntza negozio bihurtu zen eta eraikitzaileak ahalik eta diru gehien eta azkarren lortzeko dinamikan sartu ziren. Diruaren delirio horretan masan eraikitzen zen, baina baztertuta geratu zen gauza bat. Lur eraikigarriaren prezioa gora eta gora zioan bitartean, inork ez zien tartean geratzen ziren espazioei kasu egiten. Hauek ez zuten inolako diru irabazirik ematen, eta ondorioz ez zuten inoren interesik pizten. Beraz, hauentzat askotan soluzio azkar eta merkeak bilatzen ziren, eta horretarako askotan honako errezeta magikoa erabiltzen zen. Lurzoru gogor bat, baina noski, hori ezin dugu horrela utzi. Zuhaitz batzuk han-hemenka, baina altzariren bat sartu beharko dugu. Bankuak eta umeak badaude, arazorik ez. Prefabrikatutako parke bat erosi, montatu eta kitxo. Errezeta honi osage bat falta zaio baina, zertarako dira espazio hauek? Gure eguneroko bizitzan aktibitatean hitz egiten ditugu eta hauetako asko kalean, bestekin harremanetan egitea gustatzen zaigu. Adibidez, jolasa, kirola, kultura eta beste asko. Gaur egungo espazio publikoen diseinuak erantzuten aldie aktibitate hauen ezaugarriei. Gainera, badira hirietan hainbat elkarte beraien ekintzak egiteko leku egokirik ez dutenak. Elkarte hauek ez dute izaera instituzionalik eta gehienetan ez dute egoitzik, eta beraien ekintzak espazio publikoan burutzen dituzte hein handi batean. Adibidez, auzo elkarteak. Jai batzordeak festak ospatzeko ekintzak antolatzen ditu, azokak, txapelketak, auzo edo hiriko komunitatea biltzeko ekintzak hain zuzen. Badauzkagu baita ere aisi elkarteak, kultur elkarteak eta abar. Kalean beraz, programa potentzial zabala dago, baina espazioen diseinuan programa horrek ez du kabidarik. Honen emaitza espazio antzuak dira. Instituzio publikoak dira espazio publikoaren kudeatzaileak. Esandakoaren ondorioz, hauek inbertsio oso baxu egiten dute espazio publikoaren antolaketan, eta iniziatiba gutxi erakutsi dute espazio publikoaren garapenaren alde. Honako egoeran aurkitzen gara beraz. Programa aberatsa, baina interes gutxi eta finantziazio urria. Egoera honi buelta ematea da gure funtsa. Gure errezeta berria. Osagai guztiak bildu. Kolektiboak. Haurrak, gazteak, helduak eta adinekoak. Osagaiak ondo nahastu, guzti hauen nahiak eta beharrak aztertu. Azterketa hauek egiteko laguntzaile adituak izango ditugu, langile sozialak, soziologoak. Masa moldatu, bildutako informazioarekin ideia moldatzen joan. Proposamenen diseinuan, diseinatzaileak eta erabiltzaileak biak izango dira partaide. Bi alden artean informazio eta ideiak elkartrukatuko dira, elkarrizketa bat izango da. Masa honi forma eman, eta gure emaitza espazio publiko erabilgarri eta erakargarri bat izango da, programa zehatz horretarako diseinu espezializatua duena. Mota honetako proiektuak erakunde publikoek finantziatuko dituzte beraz, baina edukiko ahal lukete interesik onelako inbertsioa egiteko. Espazio publikoaren diseinuan bixos gastatu ordez, proiektu garatuago honi dagozkion kostuak bere gain hartzeko. Gure ustez espazio publikoa diseinu egokitu batekin garatzeak hainbat abantaila ditu. Proiektua fasetan banatuko genuke. Horrela, inbertsio puntual handi bat egin ordez, erakunde publikoek une oro eskuragarri duten diruaren arabera partida txikiak egingo lituzkete. Proiektua beraz, prozesu bat da, ez interbentzio puntual bat. Espazio bat erabiltzaren ondorioz ikusten da proiektatu den diseinu hori funtzionala den ala ez. Hainbat urte irauten duen prozesu bat izanik, diseinua aldakorra izatea ahalbideratzen da. Honek orduan, erakunde publikoentzat epe luzerako aurreztea suposatuko luke. Askotan, gune desegoki hauek konpontzeko petatxoak jartzen dituzte. Horren ordez, hasieratik diseinu integral bat garatuz, aurrerantzean beste petatxo horietan aurreztuko du erakunde publikoak. Segurtasuna, auzoaren birgaitze planak, konponketa obra txikiak eta bestelako petatxoak. Horrelakoak dira beraz gure parkeak. Inguru fisikoan integratuak. Ludikoak. Komunitatearen egoitzak. Irudimena pizteko tresnak. Funtzionalak. Labur bilduz,
erabiltzaileentzat erabiltzaileekin egindako espazio publikoak.